seira zu nola. Egin dezan proba. Gaur ospatu da Euskaraldiaren Aiaraldeko jaia Laudion. Goizean goizetik egonda giroa herrian. Herritarrak zutabeka banatu dira. Laudioko bizilagunak adibidez, Latiorroko auzotik abiatu dira plazarantz. Areta, Orozko, Arakaldo eta Arrankudia gasoioko herritarrak ere ordu berean abiatu dira Laudiorantz, musika jartzaileen erritmora. Gardeako trenkeltokian aldiz, Urduña, Murrio, Luiando, zein auzoko bizilagunak bildu dira. Trikiti doinuekin osatu dute zutabea. Arteko plazan aldiz, bertako auzokideak eta Okondo, Artzinega zein Aiarako pertsonak bildu dira. Herriko plazan batu dira lau zutabeak. Orduan eman diote hasiera ekitaldi nagusiari, dantza, umorea, musika eta beste hainbat sorpresa uztartu dituzte. Ba, printzipio, uste dugu jende nahikotxo hurbildu dela eta nahiko animatuta egon dela eta ba, hori, parte hartze aldetik oso. Niretza giro oso ona, detzu eski egin behar nuen, antzes, oza, egin behar nuen hori aurkezpena eta hori, momentuen, oza, ez nengoen bat erorduri aurretik, oza, nengoen paipizka eta ez eta aterako, baina justo hor jarri nahi zenean ja, eta hasi nahi zenean hori batukadak etortzen ikusten, hor hasi nahi zapaten unkitzen pila bat, eta hor negar gura ia atera zaiz, oso posin nengoen ez nuelako hainbeste jende espero, eta eratu nahiz oso oso, ez dakit, zoratuta eta liuratuta hobeto esan da. Eta hori, ikusten dut oso girona, jende asko, eta ez dakit, oso posgarria da. Gure zonaldean, ez dakit, euskararen aldeko horrelako mugimendu egotea. Ze moduz euskaraldian jotzea eta gainera balkoiti? Bai, zura ona ez da, eta ikuskizuna ona. Oso, oso ondo gure partez, gustora, eta espero dugu hori jendea gustora be bai gurekin egotea eta euskararekin. Lehenengo aldiz uste dut eskualdean dantzatu da Korrikako abestia. Ze moduz moldatu zarete, zelan ikusi duzu? Ba, oso ondo, osea, hasieran pizka bat beldurra ematen zigun, azkenean izango zen pizka bat improvisatuta eta, claro, da mezkla oso arraroa, dantza modernoa eta euskal dantzak. Baina bueno, oso polita geratu da nire ustez eta oso ondo. Izan da improvisatuta. Bai, ez dugu ez errandu. Bai, izan ziguten ba duela bi egun edo horrela izan zigun irakasleak ea animatzen baginen edo horrela eta ba bueno, bai apuntatu gara. Esaiezu nola da. Gure ritmora. Korrika. Gure ritmora. Korrika. Korrika. Hartza eskerreko besoa. Eskerreko besoa. Horain altza eskubikoa. Ekitaldiaren ostean, umentzako hainbat jarduera eta kultura ekintza ugari egon dira herrian barrena. Aldai plazan egin dute eskualdeko herri baskaria, ehunka pertsonen parte hartzearekin. Gutxi gora bera 600 eta 50 pertsonentzako baskaria jarri dugu. Eta menua oso, bueno, denetarik dago, badaukagu, zera, kalabaza krema, pikatostekin, badaukagu, zera, espagetiak, makarroiak, bolonesara, eta gero, bigarrenia ditugu, zera, solomoa piperrekan, piper gorriekin, eta arroz veganoa. Gero, kafea, bueno, postre eta kafea. Arratsaldean aldiz, bakarrizketa, diskotzantza edo dantzatloia egon dira besteak beste. Zezatek taldea eta Leian Erromeri arduratu dira egunari amaiera emateaz. Euskaraldia
bertan da. Hartu kontrola. Aukeratu rola. Esaidazu nola.